Kaixo, bideo honetan hurrengo ariketa batziko dugu. Esaten digute, kalkulatu zenbat mol diren 196 gramo azido sulfuriko. Bale, horrelako ariketetan esan bezala, honelako aldagaiak agertzen dira, esaten digute euskagula 196 gramo. Beraz, hori da ematen diguten datu bat. 196 gramo horiek izango dira masa. Beraz, masa badakigu. Kalkulatu zenbat mol. Eskatzen diguten, azken fin izango da, mol kantitatea zenbat mol, eta hori n da. Beraz, gure ekuazioan, n ez dakigu, badaukaguna da m, eta galdera izango da ea m hau zelan lortu dezakegun. Baina masa molarra, aurreko bideoan egin genuen bezala, badauka prozedura bat kalkulatzeko, eta hori da azken finean, ariketa honetan egin behar duguna. Utzi da zuelenik eta bain mesedez, bakantzen, formula hau landuko dut, eta geratuko zait horrela. N berdin m zati m. Egin dudan gauza bakarra izan da, m hau ona berara matea, bale? N azkenean, interesten zaiguna da, jakin nahi duguna alde batean izatea, eta dakiguna eta lortu dezakeguna beste aldean izatea. Bueno, ikusten dugun bezala, azido sulfurikoa, izan behar da formula bat ja buruz jakin barko zenuketana formulazioa ikasi balde mauzue, H2SO4, agertzen diren elementuak hauek dira, taula periodikoan horrela agertzen zaizkizue, eta elementu bakoitzaren masa atomikoa, hau da, atomo bakoitzak izango duen masa, hemen behan agertzen diren zenbakiak izango dira, ezta? Eta orduan jarriko genuke masa atomikoa H berdin bat U. Masa atomikoa S berdin 32 U. Masa atomikoa oxigenoa berdin 16 U. Eta hau dakigunean, interesten zaiguna da, badakigu pelota bakoitzak zenbateko masa daukan, eta H2SO4 horrelako irudi bat egin dut egitagatik ez du esan nahi horrelakoa denik molekula, baina agertzen da sufre pelota bat, bai? Agertzen dira lau gorri, lau oxigeno eta bi urdin. Eta azkenean da zenbateko masa izango duen honek. Eta hau, aurreko ariketan egin genuen bezala, azkenean, sufrezko pelota bakarra daukagu, eztaz? Izango da, 32. Gehi. Orain, zenbat urdin ditugu? 2. Eta urdinak bakoitzak bertzen du bat. Bera jarriko dugu, gehi, 2 aldiz, pelota bakoitza. Eta azkenik, zenbat pelota gorri ditugu? 1, 2, 3 eta 4. Eta pelota bakoitza daukan masa, oxigenoa, ziren 16 beraz, 4 bider 16. Hau guztia egiten baldin badugu, jakingo dugu, zenbateko masa daukan azido sulfuriko molekula. Eta kalkulu horrek ematen duena da, 98 U. Baina gogoratu, ni baldin badakit masa, jarrikot masa molekularra, H2SO4. Daukadanean masa molekularra daukadanean, ia zuzenean masa molarra lortu dezaket. Eta azkenean da, gure helburua ariketa ebatzia izateko. Beraz, masa molarra, hau da, mol batek zenbateko masa daukan H2SO4, izango da, lortu dugunaren berdina, baina U jarri beharrean gramo jarriko dugu. Berdin, 98 gramo mol bakoitzeko. Bale? Hau zen falta zitzaigun informazioa, hau egin alizateko. Eta orduan ja zuzenean egin dezakegu eragiketa. N berdin daukagun masa totala eta zati mol bakoitzak pisatzen duena. Zenbat masa daukagu ariketak esan digu. 196 gramo. Zein da gure konposatuaren masa molarra, hau da, mol bakoitzak zenbateko masa daukan? 98 gramo zati mol. Egiten baldin mauzu kalkulagailuarekin, gramorekin joaten da, eta emaitza da 2 mol. Berdin NH2SO4. Honek adierazten du, ariketa honetan, azido sulfuriko mol kopurua direla 2. Berdin dio zein ariketa, masa molarra beti berdin izango da, masa molarra lortzeko erabili dugulako taula periodikoa. Hau inoiz ez da aldatzen azido sulfurikoan. Aldatuko den izango da, zenbat mol ditugun, ni etxean egon naiteke, laranja batek daukan pisua dira 1 gramo, eta laranja izan alditut 10 laranja, 2 laranja edo 7 laranja.
hori berdin dio, baina laranjaren masa beti berdina izango da, laranjaren masa beti izango da berdina, baina nik esan ditut bi laranja, hiru laranja, eta gero jakin nahi dut laranja kopuru horiek zenbateko masa daukan, eta kasu honetan esan digute 196 gramo direla.